dakit ez zuz... oain, bale. Egunon, hasiko gea, bale? Hasi aurretik, eskerrak eman nahi dizkizuete gaur bilbirdu zareten guztioi, etorkizuneko industria inspiratzen duten emakumeak izeneko jardunaldira etortzeagatik. Ni Karlaino naiz, enpresari elkartearen kudeatzailea, enpresare Bergara eta inguruko industria enpresen sare bat da, eta gaur emakumearen nazioarteko eguna dela eta elkartetik ekitaldia antolatu dugu Bergarako udalarekin eta laboratorio museoarekin batera, industriaren etorkizunean emakumeek duten papera eta sektorearen erronkak mahai gainean jartzeko. Gure enpresek argi daukate industria indartsuagoa izateko anitza izan behar duela, eta aniztasun horren barruan gaur fokoa emakumeetan jarri nahi dugu. Izan ere, industria sektorean oraindik oso emakume gutxi dare. Baina egia da, enpresek talentua behar dutela, eta talentu hori ez dagoela genero bakar batean. Horregatik, gaur, industria munduan ala egiten duten emakume batzuk elkartu ditugu, haiek euren lana nola bizi duten, zein bide egin duten eta zer aukera ikusten dituzten sektore honetan lehen pertsonan kontatzeko. Gure mezua sinplea da, industria ere bada gure lekua. Gipuzkoan eta bereziki gure ingurunean industria funtsezkoa da, enplegua sortzen du, berrikuntza sortzen du, etorkizunerako aukera asko eskaintzen ditu, eta aukera horiek guztiontzat dira. Badakigu baita ere, arrakala ez dela enpresetan hasten, lehenago hasten dela. Oraindik emakume gutxik aukeratzen dituzte ikasketa tekniko eta industrialak, eta neurri batean hori gertatzen da erreferente gutxi ezagutzen dituztelako. Horregatik uste dugu garrantzitsua dela errealitateko esperientziak entzutea. Baina, hasi aurretik, Ainhoa Leteri eman diot hitza, gauza askoren artean, Bergarako udalean berdintasun zinegotzia dena eta gure elkarteko laguna. Egun on danoi. Lehenengo eta behin eskerrik asko etortzeagatik. Parte hartzaileei be, mahai inguruko kide izango zaten hoi eskerrik asko, eta eskerrik asko gonbidapen hau luzatu dozkuzuelako, bai. Gustatzen jataz, olako lekutan egotia. Gure herrixak eta eskualdiak betidanik eukidau lotura zuzena industriakin eta industriaren garapenarekin. Industria gure historiaren, gure ekonomiaren eta identidadiaren parte bebada jadanik. Eta askotan, azten bajaku be, emakumiok bide horretako parte izan gabaitza. Garai batean eungintzan eta beste sektore askotan, emakumeak eindako lanak funtsezkoak izan die gure herrixaren garapenean. Karlak esan daen moduan, etorkizunera begira beharrezkoa da industria berritzaile, anitza eta inklusibo bat. Eta horretan emakumeak dauken papera estrategikoa da. Hala eta behondiokan genero arrakala bestiak beste zuzendaritza postuetan be agerikoa da. Begiratu ditzu datu batzuk eta gehitzen dien pertsonen 50% baino gehiago emakumezkoa dan arren zuzendaritza postuetan 2% presentzia daukagu bakarrik ondiokan. Horren atzian hainbat oztopo darela esan geinkedanak estrukturalak dienak, sare informalen gabezia, ondiokan nagusiki emakumeen ardurapiandaren zaintza arduren pixua, aurreiritzixak, mantentzen dien aurreiritzixak, eta erreferente femenino gutxi dauzkagula zuzendaritza postuetan. Baina ardura ez da emakumiona. Ardura partekatua da, gizartiarena, hezkuntza komunidadearena, elkartiena, enpresena, administrazioarena. Ardura partekatua daukagu guzti honetan. Eta horregaitzik die importantia gaur moduko ekimenak, erreferentiak ikusi eta ikustarazteko, ezagutarazteko, posible dala ikusteko eta belaunaldi berrixentzat, zuentzat, bidiak zabaltzeko. Beraz, eskerrik asko danoi, jardunaldi antolatu dozuen hoi, parte hartuko dozuen hoi, eta mila esker danoi. Gaur, inspiratu nahi zaituztegu. Aukera berriak ireki zuen etorkizunerako. Azken finean, etorkizuneko industriak ere emakumeak behar dituelako. Eta hain zuzen ere, honi buruz hitz egiteko, gaur egoera pixkate eta gaurko egoeran pixkat kokatzeko, Irati Bizkarruena gadakagu gurekin, Espriren aldetik, emakumeak industrial iakartasunean duten eraginari buruz hitz egiteko. Irati?
entzuten da. Bueno, eskerrik asko guztioi eta bereziki enpresareri eta udaletxeari horrelako jardunaldiak antolatzeagatik. Gu beti gaude prest gure arlo honetan egiten duguna kontatzeko, baina egia da beti enpresei zuzendutako jardunaldietan gaudela eta batzuetan horrekin ez dela nahikoa, beste kolektibo batzuetan ere kontatu behar dugu zer egiten dugun. Bueno, hau sprint argi daukagu berdintasuna ez dela bakarrik giza eskubideen asunto bat, eta argi daukagu bebai lehiakortasunean eta ekonomia garapenean inpaktu handia duela. Horregatik, kokatuko dut apur bat testu ingurua, gu 2019an hasi ginen, World Manufacturing Foundationek konbidatu zuen gure zuzendari ordea nazioarteko talde esperto batean lan egitera, eta hortik aurrera egon gara beraiekin, eta gure aldetik bakarrik ere planak, ikerketak eta datuak ateratzen. Y bueno, pues como os decían Carla, pues los datos no son buenos, a pesar de que suponemos casi el 50% del empleo global, solo estamos al 20% las mujeres visibles en la industria, y encima estamos muy concentradas en departamentos que no son científico-técnicos, estamos sobre todo en recursos humanos, administración, quizá en marketing y demás. Y es que 3 de cada 4 mujeres ni siquiera se plantean la industria como una potencial carrera. Y de las pocas mujeres que atraemos a los puestos junior, pues las vamos perdiendo a lo largo del camino. Y de hecho, en los puestos de dirección llegan muy pocas mujeres, un 9%, que incluso me parece un dato un poco alto. Decía la concejala de Igualdad que estamos en un 2% aquí. Y bueno, esto la verdad es que contrastaba mucho con los datos o informes que leíamos a nivel internacional, en los que dicen que efectivamente la igualdad de género no es solo un tema de derechos humanos, sino que afecta directamente a la competitividad y al desarrollo económico. Como veis, hay muchos estudios que dicen que las empresas que son más igualitarias quizás rinden mejor en términos económicos, y eso nos chocaba mucho, ¿no? Por eso, desde hace unos años estuvimos desarrollando un marco estratégico en el que teníamos que trabajar en 8 acciones distintas que se agrupaban en 3 pilares. Por un lado, el acceso de las mujeres a la industria, por otro lado, su promoción o cómo hacemos que esas mujeres se queden, y luego cómo hacemos que escalen en los puestos de liderazgo. Y para eso nosotros hemos enfocado nuestros trabajos en 3 ámbitos distintos: los datos y estudios, por otro lado, cómo hacer las empresas más atractivas para las mujeres, y por otro lado, tener referentes femeninos para que esas mujeres se puedan ver reflejadas en esos puestos y en esas carreras y en los sectores. Entonces, con esa premisa que habíamos visto de que realmente la igualdad no era solo un tema de derechos humanos, sino que mejoraba el nivel, el rendimiento económico de las empresas y su competitividad, dijimos, bueno, pues vamos a probar por qué esto es así, porque es verdad que en los estudios no llegábamos a ver cómo habían sacado esas conclusiones. Entonces, en SPRI nos propusimos hacer ese análisis y desarrollamos una metodología para relacionar el nivel de igualdad de las empresas con su nivel de competitividad. Y este estudio lo hicimos tanto en Euskadi, con empresas de nuestro entorno, de SPRI, y a nivel europeo, con empresas del entorno del EIT Manufacturing y de SMART. Para hacer este estudio, como os decía, tuvimos que analizar el nivel de competitividad de las empresas y su nivel de igualdad. Para esto nos basamos en un cuestionario en el que preguntábamos preguntas relacionadas con la competitividad, que nosotros lo entendemos en 4 factores o aspectos distintos, que es el crecimiento de la facturación, el crecimiento de la igualdad, el nivel de innovación de las empresas, es decir, si participan en proyectos de I+D, si tienen departamento de I+D, y por otro lado, su nivel de internacionalización. Por otro lado, hacíamos preguntas sobre igualdad, es decir, pues, cuál era la distribución de mujeres a lo largo de su estructura horizontal por departamentos, cuál era la distribución de mujeres en niveles de responsabilidad,
si tenían unos procesos de selección igualitarios, qué medidas de conciliación las tenían y, sobre todo, cómo se utilizaban, porque no es suficiente con tenerlas, sino que saber que los hombres y las mujeres se acogen igualmente a esas medidas y no solo las mujeres están acogiendo a ellas. Y, por otro lado, el compromiso de las empresas en la igualdad, pues los planes de igualdad, comités, discriminación positiva, desarrollos de carrera y demás. Como os decíamos, hacer este estudio en Euskadi nos parecía muy oportuno porque tenemos un PIB que depende de la industria bastante alto, tenemos un porcentaje de mujeres insertadas en el empleo pues parecido a los estudios internacionales que afirmaban esto, que es casi el 50%, pero es verdad que el empleo industrial solo lo estaban ocupando en un 21% las mujeres. Y bueno, una vez que recibimos las respuestas, pues vimos que efectivamente nuestros datos se alineaban un poco con esos datos europeos que estábamos viendo, que el 21% de mujeres de la plantilla eran mujeres y que el CEO solo alcanzaba un 13%, que también nos parecía bastante alto, que el mayor nivel de responsabilidad de las empresas fuese un 13% en comparación con otros datos que tenemos, pero bueno, era lo que nos daba el estudio. Y con eso lo que hicimos fue organizar en 5 grupos iguales a las empresas, de las más igualitarias a las menos igualitarias, y en otro lado las más competitivas y las menos competitivas. Y en las más igualitarias a menos igualitarias analizábamos cuál era su índice de igualdad y hacíamos una y media. Y hacíamos eso en cada uno de los grupos. Y veíamos que efectivamente existía una tendencia a que las empresas más igualitarias fuesen más competitivas y en el análisis inverso a que las empresas más competitivas tuviesen mayor nivel de igualdad. Entonces, con esto, bueno, nos puso muy contentos porque realmente probaba que era verdad esa teoría en la que, pues bueno, sí que tenía cierto impacto la igualdad en la competitividad de las empresas. Digo cierta porque es verdad que la tendencia es muy ligera, pero si hubiese sido muy fuerte tampoco nos lo hubiésemos creído, o si hubiese sido desigual, pues no hubiésemos tenido resultados positivos. Pero esto sí que quiere decir que tiene un impacto quizá más de un segundo grado en estos factores. Entonces, para hacer un poco el análisis más profundo, quisimos analizar dentro de este análisis de las más igualitarias a las menos igualitarias, de los factores de competitividad, cuáles tenían más efecto en estos resultados. Y primero analizamos, pues bueno, si repartimos las empresas entre más y menos igualitarias, cómo es el crecimiento de las empresas o cómo es el crecimiento de su empleo. Y como veis, hay un porcentaje mayor de empresas que crecía en el empleo y en facturación versus a las menos igualitarias. Tenéis que tener en cuenta también que estos son datos post-COVID, entonces las empresas estaban quizá un poco más tocadas, pero los resultados eran positivos, aunque no muy evidentes, pero bueno, sí que pues estamos hablando de unos puntos porcentuales relevantes. En cambio, si analizábamos la parte de la innovación, aquí sí que la relación es muy fuerte porque las empresas más igualitarias eran mucho más innovadoras, tenían en mucho mayor nivel departamentos de I+D y participaban en mucha más medida en proyectos de I+D, ya sea a nivel regional, internacional o estatal. Y en cuanto a la internacionalización, vemos también que las empresas más igualitarias están mucho más internacionalizadas. También esta relación es bastante más fuerte que la que hemos analizado en la parte de la facturación y del empleo. También creemos que ese factor de época post-COVID pues, es importante. Y luego quisimos hacer el análisis de la otra forma, es decir, haciendo el análisis de las empresas más competitivas a las menos competitivas y analizar esos subíndices de igualdad. Entonces, ¿qué vimos? Bueno, por un lado, la distribución de mujeres por departamentos. Había muchas más empresas competitivas que tenían departamentos paritarios en todos los departamentos que habíamos analizado. Esto quiere decir que había un 40-60 de mujeres, un ratio entre 40 y 60. Nunca más del 60% de un género en un departamento. Y vemos que
efectivamente pues hay más empresas en las más competitivas que tienen departamentos paritarios. El mismo análisis hicimos con el nivel de responsabilidad y hay más, aquí es más acusado el efecto de que las empresas más competitivas tienen equipos más paritarios en todos los niveles de responsabilidad. Luego estuvimos analizando también en el factor del nivel de conciliación. Aquí vemos que la relación es todavía positiva, pero es un poco más suave. Es decir, las empresas más competitivas tienen mayores medidas de conciliación y encima se acogen a ellas las hombres y mujeres de forma paritaria. Pero es verdad que este efecto es un poco más leve que los demás. Y finalmente analizamos el compromiso por la igualdad de las empresas. En este sentido, la relación es muy fuerte porque en los grupos más competitivos, de empresas más competitivas, tienen muchas más medidas de compromiso con la igualdad de género. O sea planes de igualdad, discriminación positiva, pues fomento del empleo o de la carrera profesional de la mujer, etcétera. Y bueno, como teníamos este estudio y como sabéis estamos trabajando en estos tres ámbitos, en los datos y estudios, en hacer la industria más atractiva y en los referentes femeninos, decidimos que ya que teníamos un grupo de empresas que eran muy potentes en la parte de igualdad, dijimos, bueno, pues vamos a hacer un estudio quizá un poco más cualitativo y vamos a analizar pues qué es lo que están haciendo ellos, vamos a ver sus buenas prácticas en igualdad para obtener esos resultados, ¿no? Y bueno, pues ese es un segundo estudio que hicimos en relación con este trabajo. Y bueno, ondorio gisa. Bueno, hemen ikusi duguna, ondorio asko ditu, baina gehien bat ikusi duguna da, enpresetan, inoz ez dela kasualitatea, emaitza onak izatea berdintasun arloan, beti da enpresen konpromesua eta nolabaiteko lana dagoela atzetik, enpresen aldetik. Beste ondorio bat da, ikusi dugula enpresen zeregina dela eta zeregin handia dutela beraien enpresak erakargarri egiteko emakumeei. Oraindik emakumeak pentsetan dabe industria ez dela lekua beraientzako, giro oso maskulinizatua dagoela, ez dagoela lekurik beraientzako lan egiteko, eta hori ez dagoelan, gainera, esan behar dozue, baldintza honak dauzela, giro ona dagoela, eta, bueno, ez dela beste garai bateko industria. Eta azkenik, nabarmena da jarraitu behar dugula lana egiten, ikerketak egiten, eta honetan azterlan gehiago garatzen, ikusteko enpresetan berdintasuna beharrezkoa dela lehiakortasunerako. Eskerrik asko. Bueno, eta orain, industrian lan egiten duten 5 emakumeekin mahai inguru bat izango dugu, euren esperientziak eta ikuspegiak partekatzeko. Igo mesedez neskak eta... A ver... Bueno, gaur, 5 emakume batu ditut hemen, area desberdinetan partatzen dute enpresa munduan, eta, bueno, hasiera batean pentsatzen unik aurkeztia, baina hori uste bakoitza bere burua aurkeztuko dela hobeto, esango dizuet zeintzuk dian, eta, bueno, gero zuen esperientziatik pixkiat kontau. Sonia Duran, Servimeketik, Tornera, bai, Oiana Sainz, azterketa lanetan itxendu lan, gurea tailerrian,
Maider Gandarias, Miguel Altunatik, ezagutuko dezute batzuk hemen. Ainara Sedano, zuzendaria eta kidea Talleres Altuben. Eta Oiane Larrañaga, Tratamientos Térmicos TTT, zuzendaria. Bueno, hasi nahi bali mazute Oiane, hasi pixkat kontatzen zure esperientzia. Oiane oso gaztia da, eta ja zuzendaria da, osea, erreferente potentia. Bai, bueno, ni Oiane Larrañaga naiz, 33 urte dazkat, eta naiz Tratamientos Térmicos TTT, mendik aurrera TTT zango, zuzendaria. Bai, pixkat nire ez backgrounda edo nundin atorren, ingenieritza industriala ikasi nun, eta beste enpresa batzutan egon ondoren, TTT-en sartu nintzen berrikuntza eta innovazio arduradun bezala, eta duela 4 urtetik zuzendaria naiz. Entzutena? Entzutena? Bai, bale. Ni Ainara Sedano naiz, nik Altuben egiten dela, hemen Bergaran. Nik ikasketak ingenieritza teknika mekanikoa egin nuen, eta gero ingenieritza superior industriala. Eta nik Oiane bezala, beste enpresa batzutan, beste batzuentzako lanain ondoren, 2010an suertatu zitzaidan aukera, beste bazkide batekin mekanizatu tailer bat erosteko, eta horra lanzatu ginen, eta gaur egun arte hortan ari gara. Eta hori. Kaixo egunon, ni Maider Gandarias naiz, eta Miguel Altuna Lanbide Heziketako ikastetxetik nator. Nik ere ingenieritza kasunetan elektronikoa ikasi non, eta industria munduan 8 urte lanean ibili ondoren, irakaskuntzara salto egitea erabaki non. Gaur egun automatizazio eta robotikako zikloan ematen ditut klasea batez ere, eta azken urteetan batez ere robotika ikasgaian nabil espezializatzen edo batez ere hor ematen ditut klasea gehienak. Bale. Egunon, ni Oiana naiz. Oso gaztea nintzen arren erabaki kontziente bat hartu nuen nahi nebala industria mundu honetan sartzea, eta horregatik erabaki nuen elemental zaharrean ikasketak egitea. Eta, dana berria izan zen, dana, hori ez, beste mundu bat, ez? Eta, gustua hartzen hasi ginean, eta hortik bukatu genuenean ikasketak, praktikak egitera pasatu ginean, eta oso esperientzia hona eduki nuen bebai, praktika egiten, tratamientos termikosen egintuen praktikak, eta geroztik lanean aritu naiz, ikasketak bukatu nuenetik, gaur egun arte, bide luzea daramat enpresa txiki baten lanean, eta gauza berriak oraindik ikasteko arekin. Ni Sonia naz, ni naraman 25 urte tornu makinan eta lana hitzen, eta azkenengo 6 urtetan nabil programetan eta pieza unitariakin, eta jazta. Eta zure erabakiak kontziente izan zen, hasieratik esan zen industriara bideratu nahi? Ez, ni 24 urtekin hasi nintzen ikasten. Ni daukot goiko maila inda de mekanizados, eta ni hasi nintzen por casualidad. Epa. Zuten da? Ez dela hartu. Bale, jazta. Bai, eta ni hasi nintzen kasualidades, esan hauen, mundua igual, haber zelako mundua dan, ez? Gainera ni oin daukot 49 urte, eta orain dela 25-26 urte, emakumeak esan ikasten industrial arloan ezauen danatzen edo administratibas, edo empresariales, orduan kasualidades hasi nintzen, eta
eta hori, eta bostetan jatu. Bale, eta ja, eskuntzakin gaudela, Maider, zuzea zubia pixkat handik ona, ez? Eta, bueno, zergaitik uste duzu dela funtzeskoa eskuntza orientaziotik hastea industrian emakume kopurua handitu nahi baldin badugu? Osa, leheno esan dugu, arrakala ez dela hasten enpresetan, ze gazte askok ez dutela erabaki hau hartzen konstiente, ez? Ba, igual mundu hau ez dutelako ezagutzen, ez darelako erreferentiak, baina, bueno, zergatik izango zen funtsezkoa, hemendikan hastia, gero etorkizun aldatu nahi baldin badugu. Bueno, nik uste dut orientazioa oso garrantzitsua dela ikasketak aukeratzerako orduan, baina orientazio hori uste dut txiki egotetik ere hastea garrantzitsua dela. Oraindik ere badaukegulako ustea ez, industria mutien gauza dela, eta aurre iritzi horiek edo haustea komeni dela. Orduan, ez bakarrik DBH eta batxilergorako zentzuten? Uste dut orientazioa ez dela bakarrik DBH eta batxilergoan inbehar den gauza bat, baizik eta txikitan, bai ikastetxetatik eta bai familiatik. Industrian emakumeak egongo dira, bai ikasketa teknikoak aukeratu behar dituzte emakume horiek, eta egia da gaur egun oraindik ere gure ikastetxean edo zein ikastetxetan irakaskuntza teknikoak aukeratzen dituzten emakumeak gutxi diela. Eta adibidez, Oian, pixkate, zure ibilbidea kontatu diguzu, eta zein da aurritu ezun erronkarik handiena? Uste zu emakume izateagatik zer trabaren bat edo zerbait eukidetzula, edo oain ez dela hainbestekua? Hombre, erronka bat izan da, olako inguru maskulinizatuan, ez, neska gazte bat izatea, eta postu hortan. Orduan, bai ikustet aurrera pausoak itean arren, sozialki pixkat imaginario bat edo pentsakera badaola, emakumeai ze gustatzen zaigun itia, zer egin dezakegun, orduan, askotan oso zaila iteala irudikatzia, ez, emakume bat, goi-karguetan edo. Eta horrez gain, erreferente gutxi dazkau. Orduan, arlo hortatik, askotan bai gertatzea, zuri aitortzeko ez, balidez hori edo, gehiago demostratu beharra. Eta hori, hola da. Baina, bueno, nik uste zenbat eta presentzi gehiagoki, gauzak normalizatzen jungo iala. Askotan emakumeak administrazio postuetan ikustitugu, baina zuk tornua aukeratu zenuen, ez? Zergatik erabaki hori, zergatik, Sonia edo Oiana, bilentzat, zergatik ez, administraritzan eta hola bai ikusten ditugu, industria mailan, askotan, 122 horietatik, segurazki gehienak ez dira, askok ez dira postu teknikoak izango, baina, zuek aukeratu zenuten tailerra. Zergatik, eta zuen egunerokotasunean nola bizitzen zuteze normalian, suposatzen tailerrean gehienak gizonezkoak izango deala. Eta zuek hor edo bakarrik edo beste bat edo bikin egongo zeatela. Ni gehixena, entzuten da ez? Ni gehixena da izanaz neska bakarra, beti. Ni hasi nintzenien ikasten eta enpresetan, beti kurrikulum botetan eta lehen zan, ez daukagu neskako aldagela, ezke emakume bat makina batian, eta orduan zan pelea geixau. Oin adibidez, azkenengo 5-6 urtetan, 7 urtetan ez dut euki hori arazoiek, de neska bat zeitzen dau. Ni hasi nintzen ikasten, mundua me llamaba la atención. Ez dakit, ni ikasi nauen eta biztak eta guztetan zitzaidan. Eta hasi nintzen berandu, porque ni azkenean ez nekisen zein nire bizitzakin. Daukatzu edade bat, ez dakitzu ze gustatzen jatzula, eta hasi nintzen kasualidadez. Eta hasi nintzen hori tornuan, munduan, eta niretako politxa da, programetan, tornua prestau, ez dakit, pentsau biozu zelan egin, eta ni hori, Beti eukidezu argi, hori gustatzen zitzaizula, ez? Bai, eta gero eta gehiago, ni hasieran ez neukan hain garbi
Eta igarri ezu aldaketa bat egon dela. Pila, bai, ni naraman lehen esan dut, 25 urte mekanizatu arluan lan haitzen, eta lehen ni hasi nintzenien dana isa, enpresa asko zan trabak. Ba hori, eskusa, emakume bat eta makinan, ez daukagun eskako aldagelak, eta zean como esaten dozu, eskuzaz. Osa, eskuzaz, emakumea ez hitzeko lana. Eta oin ez dut ikusten, beti egoten da hori, eta adibidez nire lankidekin ez dut nabaritzen desberdintasun. Ez, bape. Bai, ni adibidez nire egunerokotasuna be normaltasunez bizi dut, osea, gainera tailerrean beste bi emakumerekin batera be egiten dugu lan, eta gero beste bi emakume ere badaude gerentzia eta administrazio lanetan. Orduan, nik hori ni nire egunerokotasuna normal betetzen dut, ez? Bakoitzak ditugu gure gaitasunak, eta nik uste dut hori generoaren araberakoa ez dela. Bai, orduan, laguntza behar bada, bai nik lagundu dezaket, edo niri lagundu aldozte, eta nik urte asko dara matemen tailer honetan, eta gauza asko ikasi ditut, hori, gainera da, industria da mundu zabal bat, gauza pila batean aritu aizerana, eta uste dut gure presentzia importantia dela, daukagulako taktua, daukagulako talentua, daukagulako, eta nik uste dut gurpil hori pixka bat biratzen hasteko ordua badala ja. Eta zu hasi zinanetik oain arte, desberdintasun hori nabarmendu duzu, edo beti bidea ondo ikusi? Hasierak beti izaten die pixka bat zailak, bai, gainera oso gaztia nintzen, eta bai emoten dutzula, hori, nerviosismo punto hori, ez, nobedadea, imponitzen dut, bebai, segun eta zelana bete behar dozu, makina baten aurrean bebai jarrera bat euki behar dozu, eta, segun ze gauza eta segun zelan egin behar dozun, hori, ikasi arte, konfiantza hartu arte, eta horretadako, hobeto ibilbide horretan, pertsona oberekin topatzen bazara, zebestela, gauzak zailagoak izaten dira, orduan, bai, hasierak zailak, baina, aurrera inbia dela, eta ausartu inbia zarela, gustoko duzun hori aurrera emateko eta indarra egiteko. Eta zu Ainara, beste enpresetan egon zinen lanian, batean aukera agertu zitzaizun, eta Ricardoekin batera, eta aire saltu behartu zenun, eta orain zuzendaritzan zaude, ez? Nolakoa izan da ingurune maskulino batian lider izatea? Piskat leheno oianek esaten zunez, hor piskat gatazka egon likela, baina egia da, ni askotan ikusi dituzula argazkiak, dakitze ferian eta hau, eta normalian gizon asko agertzen dira, eta batzutan emakumeren bat, edo egia da mundu hori, lehen aipatu dugu, 22 garela industria mailan, baina zuzendaritza mailan portzentai hori gehiago gutxitzen da. Nola da hori, nola bizitzen un aldaketa hori? Hasiera baten pentsatzen dut, kontzientzia puntu batekin, egia da, nik altubera etorri naiz, beste enpresa batzuntzako lana itetikan, eta zuzendaritzan ezaguerarik ez eukitzetik, ere bai, orduan, niretzat ere ikasketa bat izan da. Egia da, nik nire taldiakin, nire laneko taldiakin, ez dut sentitu nire autoridadiak balio izan ez duan ikan, edo zalantzan jarri duten ikan, edo segurazki hasiera baten, azkenean nik altu behartu nuanean 32 urte nituen. 32 urtekin neska gazte bat mekanizatu tailer batera ez dezu ezagutzen, eta pentsatzen dut zalantza batzuk egongo ziala. Nik ez ditu sumatu, hola zuzenean, baina segurazki nire taldiak zalantza batzuk eukiko zituen, baina gero egia da, baina ezagutu gerala eta lanean jarraitu dugula, eta altubek aurrera egiten duela, gaur egun nire taldiakin ez da sumatzen. Nik sumatu da gehiago, kanpotik, igual ezagutzen ez nauen jendiakin, batez ere
hasiera baten sinesgarritasun aldetik. Igual hitz egiten haste zeranean, norbaitek deitzen duenean eta galdetzen du zerbait teknikua, harritzen dira hitz egin behar duten pertsona zu zerala konturatzen dianean. Igual, zerbait teknikoari buruz, ez dakit, daukat motor bat, derivazioa daukana, ez dakit zer, edo bihar de pieza bat egitea, ez dakit nolako karakteristika batzukin, edo ez dakit nolako presizio batekin, edo zure makinak ze kapazitate dauzka, edo ze tamainu, eta neska batekin nolako gauzai buruz hitz egiterakoan harridura sortzen da. Kasu batzutan esperientzi negatiboren bat, bai, baina gaur egun esango nuke orokorrean behin harriduran muga hori edo pasata gero eta ikusten, erakusten danean gaitasuna eta ezaguera daukagula, ez dagoela arazorikan. Zein da arazua, oraindik erakutsi beharra dagoela, ez? Zanet, inbiar dugu igual plus hori erakusteko, badakit, zertaz ari nahi zen, eta nerekin hitz egin dezakezu mutil bati ezaio gaitasun hori zalantzan jartzen. Eta uste dezute denentzat, bizkat, gu ere gure buruari trabajartze dizkiogula, ez dugula guregan sinisten askotan, igual da inguruko gauza bat somatzen dugulako, eta gu txikiak iten garela edo hori gaindituta dakagula. Nik esango nuke baietz. Asko hitz egiten da, impostore sindrome asko daukagula emakumeak, eta nik bai usten dut guk sinistu behar dugula. Ez gerala inor baino hobiagoak, baino ez gerala inor baino txarragoak ere. Horrek ez daukala generoakin zer ikusi. Hori nire iritzia, ez dakite bestiok. Ni berdina pentsen dan dut. Ez gara, ez txarrau eta ez, igualak. Igualak gara, gizonez eta emakumeak. Eta Maider, pixkat, laneratzeko ikuspegitik, enpresen mentalitatean aldaketarik sumatu duzue azken urteetan, eta hori bat dator matrikulazioarekin, edo nola ikustezu gaudela oain momentu honetan, enpresetatik onartze dituztela, edo hor ebai trabako haindikan daudela? Nik uste dut aldaketa enpresen aldetik nabarbena dela. Ez dute eskatzen mutil bat, edo ez dute eskatzen neska bat, berdintzai ikasle on bat eskatzen due, gaitasunak dituna, ez bakarrik gaitasun teknikok, baizik eta gaitasun pertsonalak, lanerako gogoa dutena, eta hortan neskak eta mutilak berdinak gea. Gehiago esango nuke, bakoitze gaitasun desberdinak ditugu, eta neskak uste dut gauza batzutan mutila baino hobeak gehala. Eta hortaz aparte uste dut langiroa ere hobetzen degula. Baina matrikulazio aldetik neska gutxi ditugunez, enpresari ere guk ere neska gutxi eskaini ditzakegu. Horregatik, igarra da garrantzitsue, referente horiek erakustea, orientazioa eta neskei adiraztea industrian ere badagoela eurentzako lekue. Uste, Miguel Altunan, uste, beste institutuekin edo portzentai globalakin konparatuta nahiko ondo zaudetela alde horretatik, ez? Antxe bertan datuk ez dakit. Josu, baiet esaten da, zuzendari da, baiet esaten da. Oso ondo, ez? Josu, bale. Pasau igual. Aprobetxatzen dugu ya. Hola. Ontxe nagoan datuak repasatzen, ikusteko, azken aldizan honekin nabilbe, eta lehenengo esatia, bai Soniak eta bai Oianak zabalutako bidea, oindala urte asko, eta erak ikasitxako goimaiako mekanizazio zikluan, esan dabena Soniak izate ez dela fabrikazio mekanikoko produziaren programazioa, da ziklua. Hor, gaur egun, Miguel Altunan, dauzko lehenengo kurtzuan, 85 ikasle, eta 85-etik 40 neskabie. Orduan, da datu bat benetan munduan ez da egongo, zeholako kasuik ez dago. Esan beharra dago, nik uste,
Eta robotikan be, ez da olako gutxiz, robotikan dare 30 pertsonetari lehenengo kurtzuan 8 neska die. Eta hori be, portzentaia asko saltua da, 25% eta hori oso portzentaia altua da. Gaur egun Euskadin lanbide heziketan, ikasketa teknikotan, 15%tik bera dago. Orduan, gauza bat ez da aipatu hemen da industriak eskaintzen dabena, eta industriak gaur egun eskaintzen dabena da bizikalitate on bat, eta nik uste dut hori dela askotan erakartzeko moduik onena. Beste arlo batzuk, beste sektore batzuk, horren kalitate honik ez da eskaintzen, eta horrek indau urtetan jentia orokorrean erakartzea, eta orokorrean izaten eskuan emakumeak baitxa. Eta horrek sortzen dabena da, gaur egun, irudi bat, dala, esan dituten 40 neska horretatik, 30 gazteleraz ikasten dabiz. Eta 30 horretatik, espaldin badie danak, gehienak die, kanpoan jaiotakoak eta hona etorritxakoak. Eta horre die, askotan, bila da biztenak kalitate honeko esperientzia bat, lan mundu bat. Orduan, nintzako irudisa izango litzake. Gaur egun Miguel Altunan emakume asko dare, esan notzuet munduan ez dagoengo beste ikastetxe bat, edo beste herrialde bat, hainbeste emakume dauzkana fabrikazio mekanikoan, baina be, irudisa da, batez be, kanpotik etorritako jentia dabilela ikasten. Eskerrik asko, Josu. Bueno, eta pixka honen arira, leheno Ainara topatu geanean, egongia pixkat hitz egiten ez, berez kurrikulumak ez diela iristen zuei teteten, bai, hola gertatzen zaizue, galdetu behar nizuenea, kontratatzeko garaian, zuek trabatzen eskaten, edo ez, baina, bueno, iristen dira kurrikulumak, edo berez, bai, hor zailtasun bat aurkitzen zuten enpresetatik. Bai, azkenian hori da ez, portzentaia handiena iristeian kurrikulumetatik mutilak dira. Perfilak, eskatzeitugun perfil horietan, kurrikulum gehiena iriste zaizkiguna mutilana dira. Orduan, pixkat esatezunan arira ez, oso garrantzitsua da kantera sortzia, nola baita esateko ez, guk aktiboki enpresak lan haitia baita, eta beste erakunde askok eta, ikasketak aukeratu ez dituzten gaztiai, erakusten industriak ze aukera eman ditzaken, ez? Ze azkenian, hori, falta badia referentiak oso zaila da ezautzezunez zerbaitetan zu imaginatzia, ez? Ez badezu kasurik ezagutzen, edo ez bakazu erreferenteik, ez tezu ez da planteatzen askotan hori izan daitekela zure bidea. Orduan, oso garrantzitsua da, adibideak azaltzia, ze industrian, askotan, zer da lanpostu industrial bat, ez? 1000 aukera daude, 1000 postu desberdin, eta seguru nago, danak aurkitu dezaketela, o askok, ez? Beraien lekua lanpostu horietan, orduan, iristia, ez? Ikasketak erabaki aurretik, iristia informazioa. Gazte guztia. Horretarako gaurkua, ez, pixkate zuek ikusteko, industrian aukera dagoela, eta lehen Josuk esan duen bezala, baldintza oso onak dira, nik uste metaleko konbenioa dela, ez dakit, Gipuzkoa mailan berez, honenetariko bat, eta lan baldintzak oso onak dira, bai soldata, orduak, eta gauza asko dazka. Hola, galdera alaire. Nola irudikatzen zute, hitz egin dugu aldaketa bat egon dela, eta, nire bai aipatu nahi nuke, ze aurrekoan hitz egiten bilera batean egon ginen, eta irudikatzen dugunean industria, ikusten dugu pixkat igual, iluna, tal, forja modukoa, baina, ja, enpresak ez dia, hola, ambientia ez dago hain maskulinizatua eta hoie bai aldatu dela, naiz eta hain dikan emakume asko ez egon, baina hoie bai aldatu da, ambiente desberdina da eta asko irikiagoa, bale? Jakitzeko zuek bai, eta eramango zaituztete seguraski bizitak eitxera eta ikusiko dituzuten nolakoak dian gaur eguneko enpresak. Eta nola irudikatzen zute
10 urte barru enpresetan. Ikuste zute hau honi buelta eman aldiogula, gehiago izango garela, edo nola ikuste zute? Ni uste dut igualitariagoa izango da, ez? Oin gaz neska oso gutxi, baina ni ikusten dut gero eta igual neska gehiago fango die ikasten eta industria arloan lana itzen. Ni espero baietz behintzat. Bai, nik uste dut bai, ez? Lehen esan duten moduan gurpila biratzen ari dela argi dago, ez? Poliki doiala eta bai, baina bai da egia oingazteak eta ikasketak aukeratzeko ordua tokatzen jakuenian eta nik uste dut informazio gehiago dagola, gainera hemen Euskal Herri mailan industria argi dago lan mundua fuerte dagola eta nik uste dut jendia joango dela animatzen eta estereotipo zaharrekin bai pixka bat apurtuz joango garela. Nik uste dut ere asko indala, baina asko dagoela hendik ere egiteko eta jarraitu behar dela hor lanean. Zindela, esan, bai, jazta, berritasun plan bat daukegu, hor jarraitu behar dela plana itzen. Hori da. Eta, amaitzen juteko, ze aholku emango zenukete sektore honetan ikasi edo lan egin nahi duten beste emakumeai, ze mezu edo helarazi nahi dizkiozue gaurkoan? Lehenengo aukera bat emateko, industria munduai, hau da, benetan planteatzeko, etorkizunean zuek lanpostu hortan egon zaitezketela, eta irudikatzeko zuen buruak, ez? Piskat, lanpostuak hori, izugarrizko aukera desberdina daude, orduan, informazioa bildu, enterau, eta benetan planteau aukera posible badala, baita ez eukitzeko bildurrik, ez? Askotan dazkau buruan, ingenieritza bat zaila da, edo ez men azkenian lan hain berda, ingenieritza, FP, lan hain berda, baino gaitasun horiek ez daude generoakin lotuta. Azkenian jarrerakin eta lanakin danon esku dauden lanpostua dira, orduan hori sinisteko zuengan, eta azkeni aipau dana, oso lan baldintza honeko lanak dira, bai egonkortasuna emateko askotan, formatzeko aukera, karrera bat iteko aukera, orduan hori animatu. Aukera asko daudela eta benetan irudikatzeko zuen burua mundu hontan. Nik ez bakarrik ikaslei, baizik eta berriz esango dut ikastetxeei, irakasleei eta baita ere familia ilustatuko neke, inork ez izatela esan zer dan neskana eta zer dan mutilena. Egia da, lan edo ikasketa teknikoak aukeratu ditugun neskak, beti sentitu gala mutilen mundu baten sartzen eginela, eta hemen ez daula mutilen adan lanposturik, ez ikasketarik. Eta galdetzeko ikusi zer daun, etorri ikastetxetara ikustea zer ikasten dan, jun enpresak bizitatzea, eta galdetu, eta hori, Ainarak esan duen bezala, informatu, eta ez ere bildurrik ez zeuki. Eta hori jakitea aukera asko daudela, ez bakarrik administraritza edo zaintza edo dakagula ebai beste aldetik jutea, bai ingenieritza bat edo bai mekanizazio goi maila edo erdi maila, eta hori, beste mesuren bat dakazute o bat ematzio zer esan nahi du hola jatu zaizuena hor. Esan dagoena, izena. Galderak baldin badazkazute, a ber, ez dakit animatuko dian. Josu, bestela zeo zer esan nahi baldin badezu. Beti dauk ezarbait esetek. Mikrofonu hemen gertu daukitza, ez datia, hoxe, txalotzia hor zadeten nahi, eta animatzia bestiei esan dozuena. Mundu berri bat zabaltzen dela hor, eta aukera bat gehiago dela,
bizi kalitate hona ematen dabena, eta gaur egun, aurra aipatu da moduan, da guk bizi izan dugun moduan, enpresetan ez bakarrik ez da bereizten gizonezkoa edo emakumezkoa kasu askotan, edo batzutan behintzat, emakumezkoei emoten dutzen lehentasuna. Orduan, animatzea danak, bai ikastera eta bai lanera be. Normalian, esan da moduan, giruan plus bat dia, eta nik uste dut bai eskolan eta bai lantegizetan be, piskat ondo zaintzen ditugula, esan edot, piskat, ez. Beti eskertzen dalako emakumiak emoten daben plus hori. Eskerrik asko da nahi tortzarrek. Bueno, nipe, zuten da? Bueno, nipe gauza bat nahi nuke nabarmentzia eta da honako hau. Hemengo gazte hau edanak eurek aukeratzeko zer nahi duten. Eta honek zer esan nahi dut. Askotan, gurasoek igual ipintzen diete oztopo edo, eizu, baina benetan nahi duzuela hori, gainditu inbar duzuela obstakulo hori, hau da. Zuek izan nahi baduzue payaso, izan payaso. Izan nahi baduzue artista, izan artista. Izan nahi baduzue robotik ikasi. Eta gurasoei demostratu benetan hori nahi duzuela ikasi. Eta orduan ekiko duzue gurasoen babesa. Oin, ez utzi euren erabaki euren eskuetan hartzen. Zate zuek, topatu behar duzu zuen zoriontasuna. Izan bazete zuen, etorki zuen bizitzaren jabe. Baina hori bai, gurasoei demostratu benetan emango duzuela zuen injardana horretan. Eta ekiko zeuren babesa, eta aurre ingo duzue, eta lortuko duzue bizitza on bat, fisikoa eta emozionala. Bestela, izango zaite, persona batzuk ez zoriontzuak. Orduan, nire mezu hori izango zen. Bale, bueno, nola esaten animatzen, gaurko amaituko dugu, nire aldetik eskerrak emotia gaur etortzeagatik 5 emakume hauei, eta zuen aldetik, espero pixkat irikita jutea edo inspiratuta jutea, eta planteatzia bai industrian ere emakumeak gaudela, eta gehiago egon behar dugula, eta, bueno, hori, mila esker etortzeagatik.